Telepizza lanza el triple. Ahora te llevamos donde quieras tres pizzas medianas por 7 euros cada una. El triple de Telepizza. Te las llevamos por 7 euros cada una. Telepizza. El secreto está en la masa. Bai, gogoekin bai. Bueno, ja baste bat egon gera, ez? Partiu gabe eta da bueno, batzuta ondo etortzen da, ez? Ba genuen ba partidu asko ez segidan da ta orain berriz hartzitugu beste partidu mordua eta ondo etorri da bixate gelditzea, baina bai gogoz bixate indarrak berreskuratzeko. Bolara ona hartu genuen, gaina ba jokoan aldetik ondo egon gera eta gero golen aldetik ere ba ondo taldea ondo ikusi da eta aber orain beste 8 partidu hauek ba maila berdina ematen duen. Ba azken aldi honetan bueno, partiu pare bat ikusi dut Zeltanak eta egia da ba ondo dabilela, ez? Jokoan aldetik ba bueno, ideia bat dute eta partiu guztietara ba ideia horrekin ba muerte jutea eta ni uste anoetara ba hola etorriko direla, ez?